Kaixo egunon. Gaurkoan, emozioen inguruko bideorekin natorkizue. Euskaraz, oinarrizko emozioak nola esaten diren ikusiko dugu, eta emozioekin esaldiak osatuko ditugu. Euskara gehiago ikasteko. Prest? Lehenengo eta behin, esan beharra dugu 6 emozio unibertsal daudela. Harridura, nazka, tristura, haserrea, beldurra eta poztasuna. Eta orain zuzenean, 6 emozio horiekin erlazionatutako hitzak erabiliko ditugu esaldiak osatzeko. Ni ere harritu naiz. Zu ere harritu zara. Zu ere harrituko zara. Zu ere harritu zinen. Nazkatuta nago hainbeste gezur entzuteaz. Nazkatuta zaude hainbeste gezur entzuteaz. Nazkatuta zaude hainbeste egi entzuteaz. Triste bizi naiz. Triste bizi gara. Triste biziko gara. Triste bizi ginen. Haserrenago han ikusitakoarekin. Haserren nengoen han ikusitakoarekin. Haserre nengoen han entzundakoarekin. Gaurko pelikularekin beldurtu naiz. Atzoko pelikularekin beldurtu nintzen. Atzoko pelikulak beldurtu ninduen. Pozik nago nire alboan zaudelako. Pozik zaude nire alboan zaudelako. Pozik gaude batera gaudelako. Eta besterik ez, euskaraz emozioak zure egunerokoan txertatzen badituzu, ederto. Honen inguruko galdera edo bestelakorik esateko baduzu, idatzi mezu bat hementxe bertan. Ondo izan eta agur!